izango direla kontadorren horik nagusinak, eta gero baita ikusi neniko nuke Astarloza hor lehian eta podiuna jokoan dau, eta uste hor sartzeko gai izan daitela. Biharko ere irabazteko kontador bera favorito? Ni bai, nik kontador Deker da. Mikel bai? Nik Evans, favorito bihar, errojoteko irabazteko. Jaun Andreok, gure aldetik besterik ez, egunero bezala, etapako irudirik botorenekin utziko zaituztegu, hor duzue Aiako igoera, hor duzue Joaquin Rodriguezen erritmo aldaketa, esandakoa bihar, egunero bezala, arratsaldean zuzenean jarraitu izango duzue Euskal Herriko itzuliko 6. eta azken etapa. Oriotik, hau izan da guztia, arratsaldeon. Arratsaldeon.